Kaixo termo. Kaixo, zer moz? Onotazu. Ondo, guztua, hemen, goxola. Eta nahi ilusio ongia egitezea zuriaga hemen aukitzea gubertxokoa beraz mila Zuri, gombinatzatik. Tengo, Donostiako zinemaldian aurreratu dugu zure azken lana dantza filma dokumentala edo abenduan estreinatuko dena uste dut. Bai, azkenean abenduan 21 estrenatuko da, Santo Tomas ezaguna hemen. Eta bai, erabaki hori hartu dute banatzaileak eta badirudi fetxa onak diala pelikularentzat eta bueno, irrikitan gaude ja itxoiten jende guztiak ikusteko aukera dutan. Niko gutek entzun darakat proiektu hau zuretzat berezi xamarra dela zergatik txikitan dantza egiten zenuen eta dantza mota ezberdinak plasmatu dituzu zure proiektuan. Bueno, dantza mota ezberdinak dira dantza tradizionalaren inguruan da pelikula guztia ez, eta bai daudela, bueno, handa hemengo dantza, baina denak Euskal Herriko dantzetan oinarritutako pelikula da ez. Eta bai egia da txikitan eta ez hain txikitan dantza egiten nula, bai, 28 urte arte, ibilentzan dantza munduan, gero jasinakin hasi nintzanen da Madridako nintzanen batez ere lanea, orduan utzi nun dantza. Eta proiektu berezia da, ze nolabait elkartzen dira nire bi gauzak edo pasio handinak ez da zinea eta dantza proiektu batean elkartuta. Eta gainera nesketa polita eta originala dela, ez? Bueno, hor bideratu naiz, nik uste pelikula oso polita egin deula eta nik uste hor baliatu naiz Juan Antonio Urbeltzek hainbeste horretan landu dituen simbologiak eta koreografia eta ez baliatu naiz, horatzean, dantza bakoitzaren atzean zer dagoen pixkate ikasi dez berarekin, edo bere ikuspuntua behintzat, eta hortaz baliatu naiz histori bat ikotzeko, ez? Eta bai, dantzaz dantza pixkanaka da, bueno, pelikulak histori bat kontatzen du, ez? Herri laborari baten historia. Nola izan da ideia zure burutik sormentzea pantailara plasmatu duzun arte? Bueno, egia da, ideia egiten duzunetik, pantailara iristen denako denbora asko pasadala batez ere pelikula honekin, asko aldatzen jundia gauza, batez ere, ezagutzen nindoan heinean, gauza batzuk aldatzen zean, funtsean pelikula berdina da, hasieratik pentsatu genuen berdina da, baina bai aldatzen jundiala gauzak, gauza desente oso komplikatuak zian egiteko, eta hor baliatu geha batzutan efektu digitalaz, talde tekniko ikeragarri sendoa daukagu gaur egun hemen Euskal Herrian, eta horrek ere ematen digu aukera erronka berritara beste erabatera sartzeko, ez? Bai daudela hainbat sekuentzi pelikula honetan, duela 10 urte, posible atzian egitea, baina gaur egun daukagun eskarmentuakin, eta buru haustea handiekin beti, buru hausteak beti hor daude, eta implikazio handia ekiporena, lortu dugu iristea kontatzeko era hortara edo. Hortaz, buru hauste eta neketasun hori baleogarriak izan dira, ez? Bai, beti pelikula egitea buru hauste bat da, buru hauste bat eta oso komplikatua da beti. Eta oso tinko mantendu behar duzu zure burua nahi dezun hortan, oso zaila izan da gaina dantzarezerako proiektu bat esplikatzea, nolakoa zen. Zer, karo, mundu zer da dokumentala eta ez da histori bat antzatua da, ez da oso
oso komplikatua zen esplikatzea, ez? Eta horretik duela 4 urte jain genuen, pieza bat grabatu, ez? Eta, bueno, hola pixkanaka, ortungea finantzazio iturriak konbentzitzen, da lortu dugu egitea, eta, bueno, gaur egun ja hor dago pelikula, eta jendak ikusi, eta ea zer dion. Eta nire gauza bat ailegazte edo azalakatu dugu. Gogoia, beti pixatzen dugu, zuzeneria agintzen nula edo lan egesa dela, baina ez da egesa demo zergatik norberak jakin behar du zer nahi duenen eta nola ailegatzen eta hori askotan zaila da. Bueno, zaila da, behin dakizula zen nahi dezun, niri erresa iritzen, hor gargi daukazu ez. Baina zailena da iristea momentu hortara ez, zer kontatu nahi dezun, nola kontatu nahi dezun, eta zer baliabide behar dituzun, edo aktore aldetik, edo teknikaki. Behin hori dakizula, azkenean erresago da ez. Baina bai, zuzendari izatea, momentu hortara iristea da ez, jakitea zer nola nahi dituzun gaur guztiak, zer egin behar dezun publikoa erakartzeko momentu baten, edo negarrarazteko, edo parre egiteko. Hoi edia ez, zuzendari baten helburuak azken finean ez, emozioa natzea ikuslea erabatera edo bestela. Eta hortarako dauzkazu baliabide pila bat. Gero mekanika, zinea lan mekanikoa da, orduan, eta askotan ere, kontu zure dezu, galdu zaitezke baita de mekanika hortan zure helburutatik, ez? Orduan oso hotz eta jardun dezu, sin perder el norte. Ara jun behar deu eta ara jun behar deu. Eta bidez aktoreak aukeratzeko zetan identifikatu zara edo nola aukeratu dituzu. Bueno, kasu honetan dantzaria dira, ez? Dantzariak aukeratzeko baliatu naiz, dantza mota konkretu bat nahi genuen, euskal dantzetan badaude estilo desente, ez? Eta, Juan Antonio Urbentzek lantzen duen estilo tradizional hori nahi genuen, orduan horrek murrizten ditu ja desente. Horretik aukeratu dantzaria, izan behar dute bere taldekoak, edo bere inguruan dauden taldetakoak, ez? Gaur egun Juan Antonio Urbentzen espektakulutan lan egite dute, Iruñako dantzariak, Donostiarrak, Elgoibarkuak, Iparraldekoak ere badaude, Eibarkuak ere badaude, eta hor dantzatalde konkretu batzutan jorratzen dute dantzari. Orduan, zer egin nuen, jun ezagutzea jende guzti hori, ikustea, zein balio zidan zein papel egiteko, eta pixkanaka aukeraketa bat egin genuen, ez? Pertsonai konkretu batzuentzat, beste batzuentzat, pelikulan 200 pertsona azaltzen dian momentu bat, dantzan 200 horiek, eta hor zabaldu genuela pixkat, baina baita ere zabaldu genuen baita ere dantzakera konkretu hori, eta hortarako etorri zara Bizkaitik, Gasteiztik, eta leku Asturriatik, Zurrietatik, Lasartetik, leku askotatik etorri ziren. Baina beti izan behar zuen dantzakera konkretu baten inguruan, Zarautztik etorri ziren, noski? Guztua genitu zera, zure azken proiektuak? Ni oso guztua, badakit ez dela pelikula argunta, berezia da, baina oso guztua nago egindakoak egin, pixka lehen komentatzen ginuna ez, zurei buruan hasten dianen ideia horiek, ikusi dituzenen ja plasmatuta pelikula baten hor daudela, ni asetuta bezala nago pelikula honekin. Baina, asetuta zaude, baina nik ez dut esan zebetu, ez da trailera ikusi nahi bazo ikusiko dugu. Venga, ikusiko dugu.
Bueno, tengo ikusi dugu zure azuken proiektuaren laburpen txiki bat. Ze polita, niko goak nendetu ikusteko. Ikusgarria da, ez, momentu hori oso ikusgarria da pelikulan, baina badaude momentu oso ikusgarriak eta behar duzu ikustea. Estrenatzen danean, ez da estrenatu hainik eta... Hogeita batean, hau nago, Abenduan, bai. Txistorra jan da geho, Zeno zinera danak. Goitzean txistorra jan, eta txaldean denatzinea. Tepa azeta, unaia azeta, bueno, jugo behar pizkat, atzeaka zure ibilbidean. Bueno. Tengo zagauztekoa, zerri poletetakoa, zehar. Bai. Han jaiua naiz gaina, bai, bertan jaiua. Leheno komentatu dezu, dantza egitea ustetzen zuten zula jagotu zinela. Hogeita zortzi urte arte, baina jakinatzen nolatan zinema mundura hain alor beste agoteetako batera. Ni zine munduan ez dakit, ikasten nahi nintzen, ez dakit, buketako eta bukatu ditut nanekin zer egin ditzen. Eta halako baten argazkia eta asko gustatzen zidan, eta, bueno, eta telebista mundua, eta, bueno, hasi nintzen, telebista mundua ezagutu nahi nun, da kasualidadez urte hortan Andoaingo eskola sortu zen, eta sartu nintzen hor, eta behin hor neola ikasten, ezagutzen hasi nintzen zine mundua. Egia da, nire garaian, nik ikasi nuen Lasaien, Zarautzen, da beti akordatzen naiz, erakusten zizkigutela pelikulak pantalla handian, zine bat zeon, da pantalla handian, eta ni beti akordatzen naiz, han ikusi nula Psikosis. Eta gero beti nuen ez pelikulak ikusi, baizik eta irakasle bat genuen oso zinezalea, eta berarekin pixkat zertzeon atzean, pelikularen atzean, analisi bat egin genuen, beti interesatzen zaidan, mundu hori ondo zeon, ez? Eta Andoaingo eskola sortu zanen, laguntzan, beruelarrian hasi nintzen, eta gehiago ezagutu duen zine mundua, eta beti ezaten duen ni zine egin nahi dut. Ordutik aurrea, hasieran enekin kamara nahi nuen nintzen edo zer, baina behin eskola nintzen, eta bixat ikastan zen nintzen, ezan politena da, zuzentza da. Esaten bat dizut, aparike beste, zer izango zen dira. Gure lehen film luzea, ez, duela ja 14 urte egindakoa, eta jendeak oroitzapen oso ona daukana pelikula hortaz, ez, mundu guztia, ikusi duen pelikula bat, eta gaur egun gizun grabatzen egon gehala, 14 urte beranduago Agur Etxebeste, eta bukatu dugu ja grabazioak, eta oan montajean egia, zierda bio. Eta oroitzapen oso onak, ez? Bere momentuan izan zen, azken urte pila pasazian euskarazko pelikulei gabe, luzenekai gabe, eta lehenengoa izan zen, nolabait izan zen momentu bat, non hasi izan ja telebista eta jaurlaritza apustu bat egiten euskal zinearekin, euskarazko pelikulekin. Eta lehenengoa hori izan zen, eta horren ondoren, proiektu pila bat egin dira, zuzendari eta gehiago daude, euskaraz zine egiten dutenak, emaitza hor dago, eta ez dago esan beharrik, mundu guztia ikuste ditu, Koldon lanak, asirrena, bori artikoak, zeti nion astu nahi, badaude gehiago, altuna, beha. Eta badago,
mini industria txiki bat badirudi badagoela hemen, ez? Eta gainera, ni oso ababaz gabe sentitzen ikusi da bezala, euskal zera agertzen ari den soka hori ez, pelikulak egiteko ez. Nik uste, gaina, ez da kasualidade bat, gehiengo hori Gipuzkoa inguruan egotea, ez? Donosti inguruko jendea izatea, ez? Nik uste Donostiko zinemaldiak ere markatzen gaitula gazte hori, inguruan, da zine egin nahi dugun hori, eta aukera ezinbestekoa da, ez? Urtero zinemaldi hau eduki ikusi munduan zehar ze pelikula egiten dian horrek asko aberazten gaitu, ez? Eta bai, egia da gaur egun, handiak lortu duena eta aurretik loreak eta baita Larrogei egunean ere pelikula ederra da. Badago, ez dakit, nolabait zabaldu da gainea, ez? Lortu dugu nolabait, gure zinea erakargarri izatea hemendik kanpo. Eta epe gutxean. 14 urte pasadia hau patxo beste genuenetik. Ez da denbora gehiegi, ez da ez? Baina, nik uste suerte daukagula, talento handia dago hemen herrialde honetan zaitzatik, baina talento handia dago eta jende berria dator baita indarrakin, eta hori harra da. Ni daukagoa film bat ikusteko ulertzen dudanagatik oso gogoa dela izanadura Alsasua 1928. 16. Alsasu hori hori da mediometraje. Hori da Elena Tabernaren pelikula. Nik laguntzaile bezala egin du pelikula hartan. Tesko zuzendariak aparte zuzendari laguntzaileak izandakoa da. Izan nahi da jarraitzen dut izaten, ze azkenengoa egin nuen handia pelikulan egin nuen laguntzaile bezala. Eta bai, tartekatzen dut, asko kostatzeit nire proiektuak ateratzea eta bitartean egite ditut olako lanak eta egia esan gustora egite ditut eta asko ikasten dut. Eta zube ikuspuntu pertsonaletuk ze ezberdintasun dago zuzendarituk zuzendari laguntzaile bat ez dauka zer ikusirik, askotan, diferentea da, pelikula bakoitza diferentea da zuzendari laguntzaile bezala, ez? Zuzendari bezala lehen esan dugu, kontatu nahi zu gauz bat, badakizu nola eta erabaki bezen zu hori. Eta laguntzaileak egiten duena, normalean da zuzendariak nahi duen hori bideratu. Bideratu, egiten dugu kapataz de obra, bezala, ez? Gaur hau grabatu behar da, orduetatik ontak, gero hau, eta orduan zutzoaz. Zuzendariari errestasun guztiak ematen, beraiek bere lana ondo egin dezaten. Hori da lana. Gertatzen da, hori da lan basikoa. Gertatzen da, segurtase zuzendarikin, ni askotako zuzendarikin egin dut lana, eta batzukin konfiantza gehiago daukate zurekiko, eta nolabait esateko gehiago involukratzea kontatzeko zuzendari lan hortan, eta beste batzutan ez dago inolako hartu emanik kontatzeko era hortan, ez nik danetik egin dut. Zuzendari batzukin oso ondo konpondu naiz eta laguntza eskatu didate eta egon naiz hor baita gidoia ikutzen eta dena zuzendari laguntza izan da. Eta beste batzutan egin dutena da, bideratu nahi duna hau egin, hola nahi dut, eta venga, aurra. Nego gobernago pelikula bat ez duteneko, ez ditugu denak izango, hau
40 ese edo... Berrogei eze? Berrogei. Labur metraia dukin dagoa, zire altura eta biok egin dagoa. Zegoela hori. Zegoela berrogei. Berrogei eze da, egin genuen bigarren labur metraia, hasiera altuna eta biok, eta da, herri kilorarekin lotuta, ibipro bat, kasu hontan, eta gero sartu denion komponente hola, komponente zain, nola esan pixati, fantastiko bat, ez? Puztua egite zian, eta ibi klonatuekin egiten zen, ez? Komedia bat zen, komedia beltza, guri gustatzen egun horietakoa, eta bigarren labur metraia izan zen, eta esperientzia polita izan zen baita neure egitea. Denboa pasada, Bateno, eta hogei zer plan daukazu? Orain pixkat aia agur etxe beste muntai lanan, rodajea bukatu berri, aurreko astea bukatu genuen, astelenean. Hasi geha montajeakin, eta horrekin nik uste montajea urte bukaerako edo agia pixka gehiago eramango irudia, gero soinua tratamentu guztien behar da, nik uste ezagita, azte santuko buelta hortan, lehenago edo beranduago inguru hortarako hori bukauta egon goala. Bitartean nago, baitare dantza pelikulaz aparte, egin ditugu egiten egia, 7 dokumental, 25 minutukoak, esplikatzen pixkat pelikula atzean edo dantza horien atzean dauden simbologia. Mekino baino da Juan Antonio Urbetzen imaginario guzti hori nolabait bildu, ez? Eta bai, 7 kapitulu egiten egia horrekin, eta horren ondoren desiatzen oporrak hartzeko. Horretu ulegutu deten, osea, egamen dituzu hiru proiektu paraleloan hori behitua. Bai, normalean enago ituta, hainbeste lan egitea. Hola ikastea. Eta egia da gustatzen daitela proiektu bat egin, da buru-belarri egon hortan, da bukatzen den enbestearekin, baina kasu honetan, tokatu... Egia da dantza pelikula eta dokumental hauek proiektu bera diala, ez? Eta nola itzat egia bukauta daude, ez? Falta zaie azken ikutu batzuk ematea etari. Eta bestea, bestea, agur etxe bestena, juntatu zait horrekin. Eta ikusi behar ditugu dantza abenduaren hogeita batean. Santo Tomasen. Kistaga janda, gero? Hoi da. Gero 7 dokumental horiek ikusi behar ditugu eta estresatu gogoan edo guetan agur etxe beste estrenatzen daneak hori egon gogea. Kafetxe bai, agituko dugu edukaduki pelikula ikusita geho, Bai. Baina agur etxe bestez aparte esango diragu agur gure ikusi lehen. Venga, Venga, agur!